Gabon eta ongi etorri denoi, zer modu zarete, ondo? Balaizter Robeto, gora bihotzak, ez da, nogales? Berriz, segi. Bastante, Bastante. Noiz dira zure urteak? Irailean. Bueno, iraileako denbora daka. Denbora daukazu bigarren zatia ikasteko ere. Osoa ikasteko. Hau ez bali mazaita azten. Baina, bueno, vale. Takizuen ez Euskal Herriak bikote mitiko ugari eman ditu trikiti eta pandero munduari dagokionez. Ari ala da? Ala nola, laja eta lanakan da. Tapia eta leturia. Imuntzo eta beloki. Aixa eta Ixiar. Alaiz eta Maider. Eta gaur beste bat gehiago sortuko da. Miren eta Julen. Miren eta... Kiskun, kaskun. Miren eta Julen, ez gozatzen. Nogales eta Telleria. Hori gaia gozatzen zait. Bai? Nogales eta Telleria. Telleria eta Nogales. A ver, zer dakigu egiten? Nogales eta Telleria. Venga. Zer ritmo tamen zela, ze... Ez dakit, ateatzeana. Venga. Bat, bita iru. Ni topea inaiz! Ez gustatu ez dago atera? Bai. Jo, zutza, erik ez iten. Karo, nola teako da guzkia hola, egunero. Bihar ere guzkia aterako da, bai, atera bai, baita sartu ere. Bi gauzat ezago izuet, eguzkia beti ateatzea, ikuste duen noez, hori beste gauzat. Bai, gorde-gordeka desde luego egiten da. Neska mutillo, zuek oroar erromerien eta praktikante izan zarete? Bai. Izango gineak, denborak ez digula ematen, familiak eta... Beti berdintzea, denbora gutxikitza bitza. Bai. Ez dakar denbora ez da bizarrak entzeko ne. Datorren azteako. Baina zuegatik balitz gaur gauean ere, erromeria praktikante izango zinatekete. Eta gau, erromeria! Bai, baina erromeria, ez hola kontzertu bat. Ordu terdiko kontzertu eta hola ez, erromeria. Luze. Bai, hiru bat ordu. Bai, guadoz gauz. Oso zabalez gaur, hiru lagun direlako gaurko gure kolaboratzaileak, baina aldik eta luzen egingo du kale gira bat. Gure dendara, zarauzko dendara. Ai, Simon! Don Mayor, Don Mayor! Bat, bita iru! Ai, Simon! Errotapian, ai, Simon! Errotapian, campeón! Vale, markau da, noi? Bueno, txalo pizkate, hemen inoen txalo ikin. Gaur jendea dago, Gaur jende pila bat dago. Zergatikote da, Nogales eta Telleria bikoteagatik edo gaur bizitan datorkigun lagunagatik? Ez que gaur bizitan datorkigun laguna ikustezu baita 8.000 metrotatik. Ni txikitan naizen bezala, beha altua da. Ze handi. Zentzu guztietan gainera. Bai, aizkolaria da, herri kirolari kompleto esango dugu, baina sukalde munduan eta ere sartu da dabil. Esan dakoa, laguna handi bat, Aizola Tutxa etorriko da, eta arekin batera esango dugu denok, zuek ere bai. Gora bihotzak! Guazen! Ai, Simon! Gora bihotzak eta gora erromeriak, beraz. Eta gaur ere, adiskideok, pensatu ditut zuen erromeri izenak. Bueno, nola ez. Joko asko A ver, bueno, atzokoa pizkat txurro izan zan. Nahi baduztu bestela, agurtuko ditut izena bizenez normal eta jazta. Galartzara izan zan. Azkeneko momentuko utzizun da txurro batean. Gaur zurea da honena, Galartza. Basi ordu nonenakin. Ez, zu bukerarako, plater kombinatuetan kroketa bezala. Lehen da bizi, gaur gaia pixkat erromeria izango baita. Iker Plaza bete jende. Bueno. Vale. Oiana Trikitorena. Hori ona. Eta baina honena, kontuz. Iker Galaja. Laja. Egitan. Landaka. Iker Galaja. Esti, ona da, ez da ona. Galaja. Ez da ona. Ez da bat ona. Baina izan duela hori. Aurrera beti. Zeitu kristala. Ai. Nirakite bate bronka batako gero. Bueno, ez dakit, favorez, utzizazu ja gauza hau egipiai, beste... Balak izu zein ibiltzaian plazan ondo? Bihar berri zein dute, baina segi. Erromerik gora, bera, festa gora, ze festa nun,
gora bihotzak han. Hori ere, ja. Eta hemen ditugu, Nerea Maso, nundo, erroman, ez, nundo, erromon. Zeratik, kale guztiak erromon amate goelako. Bien! Ondo. Eta... Hoi bai. Eta... Beran ditugu, Ander Elordui eta Carmel Gizasola. Nerea, horrazian erromeia dakazu, kontaitu zuzen. Erromoria. Bai, erromeri, erromo gaude, eta bai, hemen orain txorten gainera euskal dantzatan ari dira. Gaztetxoak dabiltza dantzan, eta oso ondo gainera. Jendetza dago inguruan, oso giro polita, eta go hemen erdian jarri gara lehenengo filan dela ondo ikusteko eta zuei erakusteko. Gunean zehar herri baskaria gonda, gero kuadrien olimpiadak, baina gaur arratsaldera arte ez dute txupina bota eta ez dira erromoko jaiak ofizialki hasi. Beraz, herri baskarian gazteak ibili dira pixka eta aurreratuta. Baina, bueno, gustatzen zaigu parranda zer egingo diogu. Gainera guraldiak ez du gehiagi lagundu, pixka goibez egorako eta egun triste egin du, baina behintzat ez du euririk egin, orduan bagu pozik, horrekin ja konformatzen gara, uda honetan ja berdin digu denak, euri egiten zuen bitartean, guri ja denak bost. Jazta, asumitzen dugu Euskal Herria dela eta listo. Bueno, gero kontatuko bizut gehiago, bitartean hemendik ibiliko gara eta agian animatuko gara dantzan. Oso ondo, Mazo, eskerrik asko, gero arte. Muixo guztiak zuretzat. Vale. Orain berriz ere testigua lekukoa jasoko dugu hemen, eta lekukoa bidaliko dugu Nafarroara. Eta Nafarroan gaur esango dugu gora bera. Gaurko programa nola datorren, Baitira, Elordui eta Carmelez, gaur ere ez pentsa dena jiji eta jaja izango denik, gaur izerdia ere bota beharko da, batez ere, harria bizkar gaineraino berdintzeko, ez aldala bikote. Hori da. Bai haurek eta bai gupe bai epeia-lanetan eta harri pintzen bai izerritzaga ez pentsau. Baina hemen gauz, gure errankorako. Beran, jaiak hasten direlako bai, 6 egun aurretik, hauntxe, ganera, ostras, txaparroia dator, euritan ukin dugu arratsaldean da, jenta hemen, animoso, gero gauean akerbeltzen, kontzertua. Hori da, lehen bebai egonda, jai giro bikaine egonda, eta bikaine gure gaurko lau partaidiek. Ander, zeintzuk etorri jakuz? Gaur beratik, lau indartxu, betiko moduen, bihatzen dugu, Euskaldunak bagara beti harri jasotzen, gustatzen dazku urbitzen gara, eta ona datoz gure lau partaideak aurrera! Zerri. Gracias. Bueno, hemen animoso ikusten dugu, zeuriek ez deu humorea kanbora botatzen, zuek jaiek ondo hasi dozu ez gaur. Aetunge. Hemen bikote bat dekogu, Bea eta Nahuel argentinoa, baina euskaraz ikasten. Bai, pixko bai. Euskara edo berera. Euskalkia. Bai, hemen bakoitzak bere euskalki ikusten duzu beti diaspora bilatzen dugula. Alan dabe, indartxu probatan ibili gara, Carmele. Hori da, euskaraz ikesiko dugu, baina gaur harri jasotzen ikesiko dugu. Eta horretarako Ander, zu epai lanetarako pres bazauz, taldeek idiek pres dauz, ni pres nau, eta honena asti izango da. Gogoratuko dugu bilagonan izan ziala, 37 altxaldi. Bueno, izan zirela, egin zituztela. 17 jaso aldi miren zelako memoria de posun zuba izu. 37. Vale, bagu, hemen pres, Nik izan. iru, memoria hona dekosle, iru, bi, bat, Aurrera! eta denbora, hortxe daue! Bost eta Gure argentino euskalduna, bi, iru, tipi-tapa. Esan dugu, gora, bera. Lau. Gora, bera, harriarekin ere ez egiten da, gora. Izan ditu nahi zanila. Errekorra kontu. Sei. Txapelta guztia. Bai, haure luzia da, untila. Ondo. Zazpi. Teknika menderatzen du. Importante. Sortzi. Lasen ikusten dako, Beste. Bederatzi. Bosnaka. Hori da. Ama. Listo. Abeste bat. Vale. Hamaika. Oso ondo. Ama gure bea. Ai sandaliak. Hortxe. Ai sandaliak. Ai. Venga. Xup. Venga. Ai. Hortxe. Gora. Osondo. Venga, ahora, vale, Ondo. listo. Gora. Venga, bildu. Eta. Hortxe be. Venga, ahora. Venga, ahora.
Venga, oso Vale, listo, oso ondo. Vale. Venga. Oso ondo. Xupi, honek lehen da biziko gehiago. Amalautan minutuko gehi. Pentsa. Amamos. Guain lehenengo aldiz aida. Kontuz, Honelakoetan jartzen gara. Amasei. Jabonan ze klasenako marka egin. Eske bilabonan Amasei. Zakeri bat. Minutu terdi. Nik ez dakizea fakizu. Amazortzi. Gero, egia da dopinaren kontrako neurririk eta ez du ulartzen, orduan ez da oporiterik. Rekorrak goitik badaki uña, betik zein. Ez dakigu. Igual gaurren rekorrak. Gaur betik ez, baina gaur errekorra beran izango da. Minuta garro eta Venga, gora, Carmele. Venga, azken 10 segunduak animo eskabutila. Hori bezo pelotako. Ondo, Azkena, Oita lau. Bost baiet, venga, oita, venga, bost. Oso, oita, barruan izen da. oita. Menuda sazon. Bera, lehenengo talaldian, 25 jasoaldi ekipo. Hori da, zorionak. 25. 25. 25. Argentinan ere ulertzen moduan. Hori da. Eta jarraituko men jenta Bigarren bilatzen. taldean, bile ibiliko ga. Eskerrik asko Ander eta Carmele, ondo pasa beran, gora bera. Aio, nire bestak. Barkau, eske momentu baten bideoan, trapu bat eman berri izan die. Zeni hemen jostailu pilakita. Ai, eta- Eta ja. ura tantakadak. Ura gerio. Bueno. Eta bitartian, bakizu zengoeten, zebestela gero Unai Alberdik, Mesedez. burronka botatzeit, Bai. eta garbitxu ingoeten ben. Bien bitartean. Konduz, kristal delikabo da. A ver. Bai, hor. Bai, hor. Ai, Gehiago zinkin duzu. Ui, pizka gehiago zikin dudet, bakau, nire intentzioa hona. bentsat asmoa zuzena izan da. Parte Julen, hartzea garrantzitsuen. venga, Zer, baina, garbitxu zazuzuk. Venga. orain, vale. Venga, zu bitartean garbitxu. Ni jarraituko. zuk? Bueno, bakizue, bueno, gero eta urbanitauak bihurtzen ari gala, ezta? Kauno, lanik goraxeago iristen aizen. Vale, horregatik da. Horregatik da, sekatu, oso ondo, bitartean saludatu. Bueno, hori, gero eta urbanitauak bihurtzen ari gala, etzaizua irutzen eta kaletarrago. Baino erromeiak igual gustatzen zaizkigu. Bai, bai. Zesa, galartzak guztado, erromeiak zara guztado. Bai, gustatzen zaizkit, gare bateko oroitzapenak etortzen zaizkit, eta egia esan, ondo pasatzen genduen plazatan, udan, uda hori izatezan, festak, eta erromeria. Eta amezketan ala izatezan, ostiraletan nixoriak, larun batetan akelarret, eta igandetan egan. Hoizan programazio kompletoa. Hor lortzezun herria zan, el puto amo, da, ja, alegria nioten zian kotxeak, Bai, udaran, Bai, Julen, esan behar dizut oso ondo aizeala. Ja, Baitu hor pizka gehiago da. Julen, Hola, ondo. baitu. Hori ez dut ikusi, begira, bueno. Kalamarra, no? Esan beharra dago, erromeiak leheno, herri guztietan egoteziala. Eta zela, bai, fenomeno bat bezala ez, gehatu eta herriz herri erromei desberdin eta. Gaur egun hori galdu indegu, ezta? Bueno, jarretzen du, ez? Oingo gaztiak ejuten dira, talde baten atzetik eta bestian atzetik, eta horri biltzen dira, ez? Bai, ez dakit, nahi izugarri gustatzen zaizkit, eta oraindik ere, esatzen juten ginen, nahi oraindik ere jutea gustatzen zait, eta ez da honian erromeria aurreko baten gertatu zitzaidan. Portuko jaietan larun batian, 10 aldea, DJ-a jarri zuten. Ai, eta DJ-a berandu xo, ez? Ta lehenengo erromeri bat, hori guzti egoteko, ba ez? Azertaz ari zarete, erromeri ez? Bai, eske Julen etzeon, eskerrik asko, Julen ustet... Buenako norbaitek behin ere jodu erromeri talde batean. Nola ez, txaranga bakarrik ez, erromeiak bai. Julen telleriak, kontra guzu. Bai, zer. Ze erromeritari hotzen? Unzain anaiak erromeri taldean. Unzain? Hombre? Eta zuk unzain anaiakin zezer ikusi. Ziren 3 anai eta gero ni bateri jolea. Trikitixa, gitarra, ez trikitixa, panderoa, gitarra eta gero bajoa, eta gero ni bateria gotzen. 3 anai eta ni. Unzain antelleria. Eta, ez da broma, kao, ari naiz duela, ja, bueno, boladatxo bateko kontu buruz, baina jendea arrimatzen dantzara, eta gero interesdun batzuk estenatokian zekaldera ere bai, zenbakiak eta... Gero nahi esateit, baino... Kontrataziorako, beti. Gero nahi esateit anekdotak nik kontatzen ditut. Bale, ez dute, ez nire erromeri bilbideari beste zarkeiago esango, lasai! Eta txaranga eta erromerian arten, Zer? aukeratuko zenuke baten bat, edo... Txaranga beti. Bai, ez? Piskat dagokit txaran aukeratzea lehen da bizitik. Marito, ez da egun bat txaranga hitza esatestu. Baina gaur, bueno, bideratu nahiko nuke piskat gaia. Ez dakit, lehen galartzak esan du erromeria, baina ez ordu terdiko, ez.
Defini ezagun lehen da bizi, erromeri bat zure buruan zer da Galartza? Erromeriek esan, egun guztiko kontua gelatxore etortzen zan, ezaztu? Gelatxo. Gelatxo. Belaunaldi kontua. Jo, egitan, denak Instagramerrak eta ekatzen duzen, raman da, eta ja erabaldekuz kanpo sentitzen egin. Belako gai, baina gelatxo, ez? Laja eguren da ziolar, gelatxo, bueno, etortzen zen eguerdin, eta jotzen zen bazkala aurretik. Da gero atxalde nintzen berriz, da gero atzetik, zetorren eganda. Egane jotzen zuen, afala aurretik, ratillo bat, gero afaltzea jotzen zean, eta gero itxezen segi jotzen. Gero, itxezen deskansua, igual, ordu bat akaldea, orduan txikinak, erretira. Eta bitertien aprobetxatzen zen, bertxolarin bat edo beste, edo txekorran zozketa itxeko. Beti ere. Eta gero, berriz, horren ondoren, segitzen, goizeko lauterdi, bostak alde arte. Gui, amona bila etortzen zitzaigun arte. Bai? Bai, arek ordua jartzen zigun, gure gurasuntzako erreixe izan da beti, ze amonak esaten den esaten zigun. Eta bere ordunez bai onden, gure amona Maria, lehen usun bila, plaza etortzen zen. Plazara? Bai, eta orduan gutzak, guk lotxa pixkate, lotxa puntua pasatzen duen, klaro. Eta dantzen eginean, horre, eta amona... Eta amona, titi. Hoizure amona ez alda, eta venga, korretenak. Erromeriak maratonia noak edo esango dugu, ez da? Eta gaine, baina abesteak ere ikasten genituen, esanet, guk abesteak entzuten bagendun, bagenekin hau, gero ja behin batian loiolan, eta maitasun humilda xamurra, eta jazta, eta bazi joaztela, Aprobetxatu beharra zegoen. Harrapatzez pasen du, Amona Maria. Bai, repertori ikasi itxezan. Beitu, nik Iker, zu ez dakit plaza askotan nuntzeat, plaza izen aukitan, Ni isilik. Baina Neri gaur... barregurien mundoz, baina barrut. Vale, baina gaur... Dosifika bingot. Ikerketa bat ekarri digozu plazan. Bai. Erromeriei buruz. Bai, erruziarrez. Ez, bueno, ni amore mundot, eta Xaer Madariagari etxate... Ez eman amore! Seguro? Ke ba? Nik benetan... Nik olentzen hori eskatuko xal gabonetan. Zuk segi. Xaer Madariagak, erreporta ekipiren bat, Bien bitartean, segi, hortxe. Bai. Zure harritxoak, zure aleak. Bai, hori da. Baina urra hondikan sartu horretik momentu zurputzutan jarraitu dugu. Kasu hontan, kalera urten gara. Erromerixei buruz galdeketako, baina erromerixen ertzeko gakua, beti bezala. Beti ertzea, bide ertzea. Eta ura txokatinetara nota, jazta. Hori da. Zure nortasuna bezala, ez da beti ertzea. Efectivamente, eta digestinoa inja, eta dana ondo. Paso emaiok bidea, emote. Venga, aurrea, ja. Gabon gudariz, ohartu ez bazarete ere, udan gaude, eta udan kaleak, herriak eta auzoak erromeriaz betetzen dira. Gaur, urputzutan erromeriak mintzagai. Juan. Idoiakin. Hori xotarra. Bai. Petua. Petua. Bai. Bai. Seguro? Bai, jaiotzez eta bai. Hori xon jaixo eta hori xon hil. Bertan hil. Zein nabaritzen? Galdetu. Bai, gaia zein ja? Zu nahi desuna? Erromeriak. Erromeriak. Ni erromeriak da juten nintzen gaztetan, sakabikia, esate guen horrena, sakabikia gora eta sakabikia bera. Ez goratzen zetaldezen baino. Gara hartako tapia eta hauek, leturia, laja eta landakana. Horiek izango zian. Maixe eta isia. Horiek, bai. Geo. Laitz eta maide. Bai, adibidez, zure izan zinean? Famous international singer, Xavier Saldias. Do you know him? No. And now? No. Na. La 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 la. No, sorry. Zorionek guezen jabeto. Ondorioa. Bueno, ondorioa, laron. Ondorioa da, ez da broma. Kau, movida, baina. Ez atzerritarrek. Bai. Atzerritarrek, la. Esan da, ez dakit erantzuten. Claro. Ez dugu sekula pentsatu, gaur ikusi dugun arte, ez dakit ez da. Hor bere izten da Euskaldun bat. Edo kapotarra den, oso. Nik benetan, Julen, ondo zaude? Ikaragarria. Ondo zaude? Galartza, galaja. Gaur, erromeri giroan eta, pixkat, orain egia da erromeri kontuak eta aztuko ditugula, baina ez omen zara bakarrik etorri galaja. Ez, oixe, eta oantxe kontuatu noiz kanpoan bakarrik utzi dula. Eta koskorra da, oazen behan gana. Ez da txekorra izango. Txekorra ez da izango. Hau ez dugu zorketatuko. Hau oso sari guretzat, zuontzat! Guazen! Euskal Telebista zale ontzat! Jon! Zulen! Zemuz! Ondo? Ondo, gabon, Jon. Gizakoa hemen gendun. Jon!
Alberdi, Legazpiarra. Artista puska. Ikusten zuen, kubuakin ibiltzen da. Bai, bi hiru urte zenbadamak izkizu kubuakin. Ba, 2 urte, ja. 2 urte, nola hasi zinen? Ba, aitonak beti izan ditu kuboketxen, eta orduan beti tentazioekin, eta egun baten kubo bat erosteko goga sartu zitzetan, erosi eta hortek hasi nintzen pixkanaka. Asiratik ondo ez zizun aterako, ez da? Aurrenegotik, ikasi berko da, ez da? Bai. Eta pazientzia, ez da? Baita. Eta ikasi nola, edo ze? Ba, normalen YouTubeko tutorial batekin erraz ikasten da. Eta kaskagorra izan, kaskagorra. Jonek hainbat txapelketak ere badaude, olakoak, ez da? Parte hartu izan du, Iruñan, Salamankan ere izan zara, ez da? Bai, eta beraiek, beak, gurasoekin batera, Legazpi nola da, Rubik Open o Rubik? Osa, Legazpi Open. Legazpi Open. Txapelketa antolatu zuen. Teiazkoa izan zen ofiziala, ez? Eta batek Europako rekorra lortu zuen. Bai, Ego nahan geldikilet. Ez. Ni nahi duana da, a ber, hemen dauzkagu bi, ez da? Bai. Honek ematen du, pixkat errexagoa. Bai. Beraz, a ber, Galarza. Legazpikoak rekorra honekin nintzun, ez da? Zenba denboran? Ba, Antoni Paterak izin zon, eta erberetakoa, eta segundu bat 18 tentazionataz. Segundu bat, Baina, eta hori media izan zen. Hori media. Baina, ondo nastuta esan nahi dut. Bai. Guk hau nastu dion bezala. Ofizialki nastu, txotxen, barkatu. Ofizialki nastuta. Eta nola nasten da kubo bat ofizialki? Ba, dau web horri bat bezala, nasketa generatzen zuzuna. Bale. Nik nastuko dut dago ofizialki, zuk ere bai, Galartza? Hau, listo. Bale. Kasua dia, Jon, kontuz. Zuko zenbaten ingo zendukela ustezu? 5 segundu inguru. 5 segundu inguru. 5 segundu? Ikusiko dugu, bai? Venga, bai, klaro. A ver, ba, itxoin, ahora beiratik martu pizka. Claro, hemen daukat demora. Bere segundero. Ahí va. A ver. Ikusi, begiratu, daukan zuloa, horrek. Erakutsi du. Vale. ¿Ves? Vamos. Ai. Eta beste hau, ze honek... Foto julenekin alubita xaparata. Garen naiz extraofizialki nasten badez bada. Hau zenbat demoran bestela ingo zenuke zu. Ba, 20 segundu. 20 segundutan? Baina, txona ez behiratu. Ondo nastuta ere bai? Uste bai, ez. Marito! Nik uste... Behiratu horrena, bai, lasai. Aztertu. Rubik kubo. Ondo nastuta dago, Jon? Bale, utzi konzentratzen. Venga. Oso ondo. Gero eta txukunago dago kubo hori. Atzamarrak ere, galiak. Ez que hor... Eta nastu diot malaletxe askorekin. Bai, sinista izu. Buah! Listo? Buah! 20 segundu! Aizu! Tope! Eta penetan esan da. Julen pixka, Bai, nastu diot, ondo nastuta. Ba, sorte hon, Jon. Jon, zorionak. Segiola. Dejo mezula, txau, beste hau ez duztakon, Jon! Eruka, máquina. Gelarte, Jon. Venga, eta gu berriz ere gurera. Wow! Baina pasada bate. Bueno. Artista. Eskuak azkarrak izan behituzu. Eskutan gero agujetak eukibiako dago edo ez dakit. Gora biotzak. Izaten dira gauza batzuko la insistitu inberdanak, persistenteak eta kaska horra izan berdanak. Zuzenean segitzen dugu oraintxe 5 minutu gutxiago, beraz, erromeriak, kubokeriak eta segidan erromokeriak. Eta? Julen gaur, saiatzen naizea, bere nesatezu. Baina, ez... Zer dezu? Nora guaz ba? Erromora! Erromo, nerea mazo! Tu molaz mazo! Hor, erromeria segi ditau, Segiro, zean bien ze martxan erea, konta eguzu. Erromeriak hemen jarraitzen du ikusten duzuen bezala. Ba, hemen jendeak dantza-dantzari, kanta-kantari, gero badago animatzen ez den jendea dantzatzera, eta ziur nago hemen jende asko badakiela dantzan eta lotxatia dela. Gu ez! Baina lanean gauden ez ezin gara dantzan jarrit. Zelako pena. Halere, gaur gainera egongo da oso
emanaldi, bueno, nola esan genetzak ganberroa. Las Felini egongo dira urtero bezala gaur Erromon. Kaspa Errataren kontzertua dago hemen parean tabernan. Eta, bueno, gontatzatzeko sekulako goak ditugu, baina esan. Esan dezu, lanean zaudela eta ezin dezula dantza egin. Baina guk uste izugu dantza egiten, Alegindu zaite pixka. Barkatu. Eske uzut, daudela interferentziak eta ez duzut ondo entzun. Mire, bueno, hori jarraituko dizuet kontatzeako jai egitaraua. Eta esango dizuet gaur egon garela Baskari herrikoian. Eta bakizu niri pizpioa gustatzen zaizkiala Baskariak, horrelakoak, jatea eta parranda beti ondo. Hor egon gara gaur eguerdian Erromoko gazteekin, ikusi bideoa. Euskaldunoi asko gustatzen zaigu parranda botatzea, baina oraindik gehiago gustatzen zaigu ondo jatea. Guk asmatu genituen herri Baskariak, parranda eta janaria uztartuz. Baditu, gaur eukiko dugu Baskari herrikoia, urte egiten den gauza bat da, eta bani guztez oso ondo pasatzen dugu. Herriko jendea harremanetan jartzeko eta hori gure harremanak sendotzeko. Kuarrien moduko Baskariak, kuarriek prestatuta, da gero arratzaldean txupinazoa. Izango dugu entzalada mistoa, lehenengo, azteko, eta gero izango dugu espageti boloñesa. Baina ez dago vegetarianoentzako aukerari? Badago. Egongo da entzalada monitorik gabe, eta gero espagetiak ez daki tomatea gaz, dut. Esan diate zuek aritu zaretela sukaldatzen. Bai, aurten geuri egokitu zaigu. Egin dugu gaur pasta boloñesa. Zenbat kilo pasta egin dituzue? Ez dugu kalkula, baina begiz behar bada 1 kilo pilo bat, merezi du. Kuadrilla guztiak batzeko eta momentu hau izateko. Tokatzen dana, ez dugu vitroceramika, logikamente. Bueno, baina horrela maitasunez egin da askoz ere gozoagoa. Hombre, maitasuna beti. Hori da osagai printzipala. Egon gara hitz egiten sukaldariekin, eta ez dakit fidatzen zareten aietaz. Regia esan ez asko, ez dakit hau ikusiko duten, baina ez asko. Hemen nabil kalitate kontrola egiten, itxura hona daukan saladak, baina gero hurbiltzen zarenean, hemen badaude oparitxo batzuk, xomorroren bat edo beste ikusi dugu. Kontua da indarrak hartzea eta guzti bekarregaz egotia. Merezi du, pinta bitu kristona dauka, Egingo diguzue lekutxo bat zuekin bazkaltzeko, mesedez? Bai, egingo dizu, bai. Gu hemen geratuko gara. Herrik asko, agur. Ontxe esan du Galartzak, somorruak gaur egun ona diela, ez da? Señale ona. Señale ona. Ja. Halo, emateaban. Kilometro zero. Ekologikoa, bertakoa, baratzen zuzenean, horrean. Proteinak. Hori da. Ni probatuta, no? Eta espagetik ere itxura garra zuten, Bai, txanem, nola, kampamentu espagetiak, eta hola. Udalekutakoak. Bai, udalekutako, hola, mordoska bat entzako, espagetiakin txoixoa bota, tomatia, eta gero gazta pixka. Eta gero olain, ez da Horantxe menua osatzen ari ginenean, Plaxa, toki... Bai, atiera itxano ya. Lehen da biziko dietari eskerrik asko, Plaxa. Irikiozu batea. Edu Esnal! Da, gaur gurekin, joio zuen bat, txalo. Edu Esnal! Eta... Edu, hau zure lekua. Edu esan nire mitartea begira, hor, ari dira pasatzen hiru neska, gaur kaso egin nahi ziguten, ez dakit hor kanpoan ikuste ditugun. Baina hemen daude, esan digutean, ez nahi dugu, dira, mendizaleak, ez dakit, motxila bana daukate. Txai! Bizkarraina jarri. Agur neskak eskerrik asko. Edu Esnal, Esaten ari ginezela, Edu, gabon ongi etorri. Ondo zaude? Oso. Importantena hori da. Xalo! Ai, vale. Atuan nasa. Xilik, momentuz, bintzazu, Edu. Bai. Ze Eduk, hogi bidela bide ofizio badauka. Zein ote da, Maripo. Badaki. Ez zehazka. Anestesista. Hala. Barberua. Bizarra. Ez que oso ondo moztuta daka bizarra, bai hox. Galartza. Golf jokalaria. Aber eskuak, Galartzak beti eskua betxeit. Ez, lan eintu, lan eintu. Baina suabia dazka, Bai. Pista batzuk entzuna dituzu edo? Badakit! Mediko estetikoa. Ez. Entzuna dituzu pistak edo jarraituko duzu itxuan. Segi. Lehen da bizikoa, Eduri konpainia gustatzen zaio. Konpainia du gustoko. Ez bakarrik egotea. Administratzailea. Zeren Ez dakit, enpresa bate. Taxista. Bai, txalo bero bat Galartzaren zat. Edu taxi gidaria!
Markatu. Ez, ondo hori da, eta okua gazpatzea, eta daltza. Markatu gainean! Edu esnal! Zu? Bai, taxista naiz, bai. Taxi gidaria. Bai, hemen zautzen. Zauzkoa? Bai. Zauztarra eta zarautzen egiten duzu lan. Bai. Zergatik taxi gidaria? Ez dakit. Zilmaz, atxasan oportunidea eta taxista zartzen. Aizu ni zure numeru hartu ingoet? Vale, geho mango izut, Geho maia zora. Guai dago taxi gidari izatea? Bai, bai, ni gustatzen zai, bai. Eta esan dugu, pista modura bota dugu, edu kompainia du guztoko, honik, egia da, zakiztu ipasatza baina beti izan dut dudua, zalantza taxi batera igo eta esango diot zerbait, noragoa zen eta hori, bai? Esango diot zerbait, aterako diot konversazioa, hasiko gara politika zizketan edo, zuk zen nahiago izaten duzu, isili, joan, edo... Berdintzai, klientien nahi duna, nebau isilik, eta nebau berriketan, pues, berriketan gute gaitu. Batzutan pentsauko zua, Bueno, bai, askotan, baina bueno. Eta bike bajartze eta memela lehian da, nahi duna zatia daka, bai. Eta zuri, astunagoa ze egiten zaizu, isiltasuna edo... Ez, berdintzait. Igual daizu. Segun. Irratia jarrita eukitzen zuen? Bai, beti musika jarrita. Eta beak ez esatez pau, kentzeko favorez... Bai, kendu itegit eta listo. Eskatzen du jendia, kentzeko edo aldatzeko agian... Bai, esateko kentzeko eta kendu itegit. Eta zuk, normalean edu, ze irrati izaten duzu jarrita? Rock FM. Oso ondo! Bai, beti. Oso ondo. Aizu, ezin da taxi barruan gertau zaizun anekdotaik rarua. Asko, baina ez tia kontatzen gana anekdota jo. Ez. Nahi ez. Bai, kontatu! Ez. Baina... Ez que pila gustatzen zaizu. Bainere egin dizute... Gero esango izut, nahi bazu. Botaka egin dizute bainere taxia? Bai. Guri... Jende mozkorra asko biltzea, eta orduan, klaro. Kotxe barruan sartzen dira, eta hor mareatu, zieten itea, eta... Baina tankera hartuko jozu. Bai. Zatio, boltzak atzien dazkazu. Eta boltatzeu eta beste askoek... Ja, preparada. Geho garbitu. Zorakeria ematen du, baina hori lanean momentu Txoraki jazta, naskagarria da gauza, eta hori garbitu behar dezu, eta geho kriston utzaia gelitzea, eta beti usai horrekin azte bat hau gehiago. Iritzirik ez ematen ere ikasiko da, ezta? Batutan igual, batematik kontra pixkat eman, eta zatia segun. Segun. Nek gertatu zeiten, Sevillan aeroportutik etxe eta a Plaza de Armas, taxistai. Eta Reala jokatzen nahi izan. Eta bai, Reala gola sartu zon, Sevillan kontra. Ditu, Vasco, hijo de puta. Baixo! ¿De dónde viene? Gero izan zira de trabajar. Bai, ja, guai, zela, no? Vasco. Ja. Bueno, batzutak iritzi emateak edo izan. Zuk edu egin nahiko duzu segurenik lana, lasai. Bai. Eta egin duzun bidaiarik luzena? Bai, bueno, asko. Extremadura jo naiz. Bai. Madrid askotan, Barcelona ere bai. Bai, toki askota bai. Zuk gehiago egunez edo gauez egiten duzu da? Bueno, igual. Egunez, hartzaldez, gauez, segun. Ta nahiago? Ez dakit. Egunez, igual. Beti egunez, baina, bueno, akizu, gabian ebai, pues... Eta zen nahiago? Festazko egotea, eta horrela... Diak luziak, hola, Extremadurako Ni amen. Gipuzko almaian, amentxe, bai. Eta Extremadurarako bidaia adibidez egiten duen pertsona horrek, nolatan hartzen, ni beti pentsate taxi bat araño edo... Ja, bueno, kontratu, deitu izu telefonotikan, eta bueno, eta ez dut ni Extremadura nahi dut junda, bueno, igual ez dakit, erreango azalamea, o ez dakit, herri bat... Ai, nire aita dago! Ah, bai, Bai, eta orduan, bueno, presupuesto bat titiozu, eta listo. Zemat izatea gutxo gora bera mendikan zalamea, igual gaur gaubian gongo naiz. 1000 euro igual. Bai. A ber, diru pixka gaita pau jazue, gaur plata. Zalameara, Extremadurara, zuk bidaia batekin, eta nire buen buelton, biarde. Eta gero esango duzu, orain pare bat egun jai. Naio, keba. Haizu, aurtengo da eguraldiari eta okionez kiskun-kaskun doa, ez du eguzki ikusi, euri asko ari gara dastatzen. Hori zuentzat, zer da? Markatuko? Osa, eguraldia eskaix xamarra izatea zuen? Berdintzako. Bai, ez zerritzuak igual. Bai, igual. Ez duela egiten. Bai, ez. Egin duzun bidaierik motxena? Zakit, igual, hotel batetika argina noa igual. Egin? Bai, baina igual, 500 metro baino gutxi jo. Eta hori zemak horretzea? Hori, 200 metroak ematen duna. Bai. 6 euro, 7 euro, segun. Segun zein nigo den, 1000 euro kobratu, total. Horrek dirua izango du.
Salamearaino joateko beste. Bueno, bai, ni Salameaino ezingo ez jun, igual Madriden gauko naiz momentuz, gero ja Salamea ba. Eta betirako jarraitu nahi duzuzuk edu, taksi egiterik. Bai, ni ja hor jubilatu naiz eta listo. Zenbat urtekin hasi zinan? Oain dala 4 urte, eta oain 60 dazkat. Vale. Beraz, faltan zaizkizunak egin, taksiak Bueno, bai, hori, bost osi gehiago bota eta listo. Bizi. Eta zu kanpora edo juten zenan taksik hartzeituzu? Bai, baita. Eta? Hemen ez, baina han bai. Han bai. Hemen beria daka. Bai, eta beti fijatu utena, taximetroa jartzeun, gauza horiek. Zer? Zure taxista. Bai, batzutan ez dut, beste batzutan ez, segun. Si se está pasando, bai, Hori da, eta bestela. segun ze pintakan taxista. Compañero. Bueno, bera da, Edu, Zarauzko taxistarik jatorrena, horregatik Edu, ni gero numeru hartu ingoet. Vale. Nola zu bilatzeko Googleen hau? Bai, Google no, bai, baita. Edu. Zu jartze zu Eduardo Esnal eta hortzen. Eduardo Esnal, jarri. Edu da guretzat lagunentzat. Taxistara eta hortzen. Hori da. Oso ondo. Eduardo Esnal. Eskerrik asko. Vale. Eduardo, ikuste, Zarauzko ordu txikitan ikusiko dela. Seguro. Animo, eta suerte. Edu, beharko duzut azuk ere. Tasi, bueno, eskan, ja, Ander eta Ziak ez ditu hartzen, bere kotxean ibiltze alde batetik bestea, nik atzo jatzen. Lotura egin nahi zen nuen, baina ez dago loturarik, ez dago. Da, esan Ander gabon berriz ere eta jazta, igual. Zer posatzen zaio? Zer zabiltzak, Ander eta kompainia, Gora, hei. Bera, kojaiak, euria etorri da. Gurekin dantzatzera, giroa, eta horren baskaltzera. Bai, hemen frontoreak hori gara, beti nogoen baskaltzera esakite, cover berria gustatu datzuen. Bai, arratsaldean ere, euria izan da hemen beran, eta barrakatan ibilara galdetzen, baskaren ibilara galdetzen, euriak berako jaiak zapuzten ditu, bagoazen ikustera. Euripean, baina hasi dira bestak hemen beran, gaur, hasi eta iganden arte luzatuko direnak. Bagoazen gozatzera. Ja bazkaldu da, zenbat jente bildu zareten gaur hemen? Bai, lagunak, kuadriakoak. Zertara? Bazkaltzera eta berako bestak ospatzera. Gaur hasi dozu ez bestak hemen? Bai, urte osoan zehar ikusten ez garenak, beti elkartzen gara egun honetan. Eta zuri eta gorri zergatik? Joaten da txuriz eta gorritz beti ez, Nafarroakoa garelakoz, baina, bueno. Eta gaur, euria hasi da, honek bestak zapustuko deuz? Ez dut uste, ja, ez, berotuta gaude eta ne uste dut. Azeiten dozu hemen? Normalean, goitzan txupinazoa amabitan, eta gero kuarriako baskariak, ikusten dezunez. Eta jazta, gero ja bakoitza galduena. Eta gauean? Alduena, bakoitzak. Eta zenbat bildu zarie gaur? Gu gara 25. Baude, beste zakitzen kuarria herri osoan. Bueno, Euripean azten dauz gaur hemen beran bestak. Bueno, hasi ongi hasituko goizin, baina guain eguldi aldatu da, eta bueno, ongi, bestak beti ongi. Alan dabe bestak gozatzera. Ederki, hoxe, intentzio hori dugu. Bueno, euriegaz, baina bestak gogotxu. Bai, bueno, hemen urtero egiten du euria bestauetan, uste dut. Bueno, eta kontzerturen bat gogokoa? Bai, olaien ziarte dago larun batean, bai. Eta gogotxu? Bai. Bajaiak hasita dira, jente animoso dago eta naiz eta euria egin, hemen musikan Blai. Oso ondo, segi hortxe beran, atopezek goratu, besteak beste gero beste erronka bat ere badaukagula, harriarekin gora eta... Bera! Gaur tope zaude. Bai. Burua. Bain, berez, entzun gaur kosta zaio, gomidatu da, majoa da, jatorra da, baina lotxati xamarra ere, bai, eta ziniote, jotindrea eta, ez da. Eta bera geizteko arazoak. Venga, guazen gaurko gure bigarren gonbidatuaren bila. Guazen! Hemen kanpoan behar duetan honbait. Kao. Bai, batez ere hori, batez ere horrela, baina gauza gehiago ere bai. Asko? Eta ni jakin nahiko nuke bere iritzia zentzu batean. Ze duela aste pare bat gogoratzen zara? Ekarri genuen bestea aizkolari bat ere. Iker Bizente. Iker Bizente etorri zan eta nik galdera badakat. Gaurko gonbidatuarentzako. Gau galdera pila bat oroar. Beraz, aizolatu txat, demora gehiago galdu, zatoz, gure besoetara, aizolatu. Hau pasu. Azaldeko.
esan dagoa, Aitzol. Aspaldiko. Duela aste pare bat, etorri zen, hementxe zuzauden, oraintxe zuzauden tokira, Iker Bizente? Nire etxera etorri zen, zuen telebistaren bitartez. Ze polita hori, Aitzol. Nere galdera da, duela aste pare bat Iker Bizente etorrita, eta gaur zu etorrita, noiz esan genezake izan genuela inoizkoa aizkolaririk onena gora bihotzak saioan. Wow, gastua da, Sekula ez. Ez bata ez beste askarata. Bueno, honenetarikoak. Honenetarikoak, bai. Ondo, Aitzol. Ondo erantzun du, humil, apal. Ni beste galdera bat. Jota. Biok egon da gero hemen. Noiz ikusiko deu, apustu bat, elkarren artean. Celestina lanak egiten hona Lehen da bizi, ez? Iker Bizentek ja badauka bat harriarekin. Bueno, baina guain atutxarekin. Beste bat. Izango da? Ez etzan ezetzik, ez etzan baietzik. Baina momento. Vale. Gauza zaiak ere izaten dira. Momentuz ez du ezer esan. Hor barruan bizkata. Hor utziko deu. Venga, hora biozak. Zatoz gurekin mazita. Zalo beno bat. Ongi etorri hartu zure lekua, Galarzaren eta Trikitoren haren ondoa. Oh, kantua asko gustatzen zait. Ondo, zure da, Aitzol? Zu edozein kantu gustatzen zaizu. Aitzol, Bar gauean, desde luego, guztiak dantzatu ditu eta ez precisamente bere etxean. Esto... Nik hartu eta asistaren telefonua ba, ezpada etxera buelta. Zure saliazia, ordu txikita tasista hartzekoa. Zer modukoa, urtengo da, Aitzol? Bueno, ondo esan genezak, euski gutxikin. Ai. Baina, bueno, ondo. Nik uste, udara honetan jendeak mania hartuko itela. Esatetelako gurero guzkia aterako da, eta guzkia ez dugu. Gaur atera da, baina gero ez dutatu egin da. Esan dugu. Zuek aizkolariok, oporrak hartzea dituzue udan, bai, edo ez? Oporrak udan hartzea zaila izaten da, nire kasuan bezala lesionotu baldin bazaude, orduan errezago izaten da, eta ez da egoerarik ona izaten, baina, bueno, eguzkia ere aterako da. Edo ez dakit, sarritan atera da eguzkia, eta orain laino artean nabile, baina, bueno. Bueno, leheno, esan dugu, aizkolari honena, noiz etorri dena, behak esan dugu, ez bat eta ez bestia aztiala, baina honenetarikoak bai. Honenetarikoak bai. Euskal Herrian, premio gehiena azkazuenetako zezu. Bai. Ari garen onartean behintzat, bai. Eta, guztu azalde zure zukindako ibilbideak? Bai, nik esango nuke baietz, ez? Egia esan nahiko, maiakatzua izan da, joan pixkanaka, eta beti gora iritzen nintzen, egia esan aizkora munduan irabazi daiteken txapelketa gehienak irabazi ditut, eta apustu bat falta zaiz. Apustu bat falta zaizu? Hori izatu du jendiak. Desafio bat. Desafio bat, apusturik ez dut. Bueno, itxartu nuen bat, bere garaian, Olosagastirekin, eta gero berak istripua izan zuen, eta horretuko du jendiak, segurazki, eta angeratu zen, beraz, bueno. Hori, hor dakazu, Bueno, horra izan zen, ez? Hori izaten da askotan, modioa bezala, imaginatu norbaitek altarean utzi dizula, eta, bueno, ez da berriz ere eskonduko, ez? Edo, ez da, ara atrebitzen askotan berdu. Lasagastik esan zizun momentu batean. Zein jena aurka, egingo zenuke guantxe bertan, desafio. Ba, Julenekin atrebituko nik. Gano. Atrebitu. Ni ere atrebitu gonizak. Badaude hor triatloiak eta duatloiak, eta... Kombinazioa. Ba, korrika eta bizitzetan asko ibiltzen da, eta horri egur batzuk sartu, eta... Ez Julen! Bai? Hor dakazu. Gero ni galdetu nahi nion, badazpada, ja pixkat gaia desbideratzeko, aitzoli. Gauza dazkazu. Kendu gauza, ze gauza dauzkat? Ez dakit, gauzak. Gautza. Hautsa daukat? Bai, nik uste garbitzen ibiliziala eta hor garbitu beharrian. Zergatik ote? Zuzindik induziala. Bueno, galdetu nahi zuen gauza bat. Zakin merezi duen. Igual galdetu ezala beste norbaitek. Beste ezer. Txoi, zuek ere orain txoi! Bai, guixilik hortza. Zia bate garetu da, tutxa. Bideora goaz. Ikus. Maritoko adaki. Horan txapel ugari bai, baina txapel batekin gelditu beharko zinateke. Zein uste duzuzuk izango zela txapel hori, adibidez, zute bat edo badator, ze txapel salbatuko zenuke? Galdera... Katastrofista? Bai, pixka bai? Ez da erantzuten erreza eta era askotara erantzun daiteke. Wow. Gauza bat da, txapel bat salbatzea, txapel horrek izan daitekeen garrantziaren gatik, eta beste bat momentu bat salbatzea. Txapel horri jasotako momentu horren gatik. Dagokion momentua. Hori da. Zan daiteke bat, kirol arloari behitaret eta txapel bat
jendiak txapel bat bakarrik ikusten du, garaik gure hor bezala. Baina horren atzian dagoen momentuari erreparatuz, askotan ez litzateke izango agian txapel hori. Beraz badakizu, zuk badakizu erantzuna, zein den? Momentua batik. Zaila da, betiko mitiko horiek, zaila da, umeak bezala ezin dezakezu bat aukeratu, aita eta ama ere ez, txapelak ere ez. Baina, agian lenda bizikoa dalako, baina ez Euskal Herrikoa, baizik eta lenda bizi atera nuen alako, ez? Aitarekin izan zen, bikoteka, Bizkaiko binakako txapelketa bat. Ez dauka garrantzia horrela, kirola arloan garrantzia partekorik. Horra iritsi mertzan. Baina horra iritsi mertzan, izan zen lenda biziko harri hori, aitarekin, eta nik uste dut emozio hori. Egia esan momentu hartan, nintzela oso konstiente, gero torri ziren txapela hundiagoak. Eta, Euskal Herriko txapelak salbatuko nituzke, horiek direlako, argazki hortan erakustekoak. Bueno, atutxala zaizu, hain handia izan da, danak beso batekin nola hartu, eta danak batea bakuzilik. Ez que nolago galderak egite ditu Julenek. Ez que prinsipioz zuterik ez dator. Julen, eta zutea baldin bado, listo. Orduan. Realizatzaileak irinko nago ematen. Logikoa, azken bolada... Ez dutxiko dizuta, izpora hortitak salbatzeko horien gatik, porque... Azken bolada hontan beste lantegi batzuetan ere sartu zarela. Bai. Xamer nuen sukaldean sartu zarela, ez dakit sukaldean sartzen zaren. Bueno, sukaldean gutxitan, ez? Baina, telefono bidez sartzen naiz edo sarreraz egiten dute, ez? Eta, bai, egia da proiektua montatu genuen, justo... ditxosozko pandemia horrekin gogoratzen gara gehienok, eta pandemia hori etorri baino 2 egun lehenago jatetxe bat zabaldu genuen. Eta, ez dakit, hospitale bat zabaldu genuen, asmatuko genuen, baina ez jatetxe bat zabaldu genuen, eta... Baina jatetxe horrek ere asmatu zenuten, eta oso ondo asmatuta. Bai, bueno... Izarra, Michelin... Bai, hori da, bai. Garena. Bai, Garena jatetxea, diman dago, eta Julen Bas sukaldariarekin batera, eta batez ere berari esker, eta handagoen lantalde zoragarria esker. Egia da, Michelin gida famatu horrek, izar bat eman zigula, eta gaur egun, Julen bera Euskal Herriko sukaldaririk gazteana da izar horrekin. Izarra eta Repsolak, bai? Bai, Repsol gidak ere ematen ditu eguzkiak, hori aurten jaso genuen bigarren eguzkiak bai, eta hortxe gabiltza ez, bai, sariak pilatzen eta guztia ondo dator. Txapela bakarrik ez, bai, dana. Jatetxea sortzatzen, uste zuk enpresaritza ikasi ez du? Bai. Nik ere ikasi nun, baina ez dut erabili apenas. Eta ez dakit kuriosidadea badaukat. Enpresaritza ikasi nun, eta egia beti daukazula hor buruan horrelako gauzak eta ikuste dituzunak, eta jatetxea dagoen tokia gurasoen baserria zen, eta han bazegoen beste jatetxe da lehenago, eta Julen ezagutzen nuen, berak bazeukan beste taberna txiki bat zornotzan, eta bere bezeroan itzen, eta horrelako proposamen bat, horrelako ordu txikitan, eta hola sortu zen hasia, gero ja hortik aurrerako. Etxea patroik, eta jazta. Aitzol, enola da, Julen? Julen Bas. Cuando tú vas... Yo vengo. Bueno, hemen gauz, Portonugoko kanpinean, makarroiak bazkaltzen. Da, zuen etxean, plater bereziena, pasta eta batezme, makarroiak direk. Badeko zu gaurkoan, errezetako tetari, lehen gondo paseu bezarkada bat. Ostra! Ze polita hori! Txo, barkatu, galderari erreparatu edo heldu aurretik, Michelin izar bat daukan sukaldari bat, chef bat, kanpin batean makarroia jaten tomate da guzti. Udarengo, alderengo. Egin trago bat, zure alde, Julen Bas, betire, topa. Bai, baina berria da bideo hori, porque oraintxe da bilandik. Gaur arratsaleko, freskoa. Fresko, freskoa. Eta, bai, itxita dago jatetzia orain 10 arte. Eta, bai, beti aritzen gara bera oso zorrotza da gainera lanean, eta, bakizu sukaldari, zure sukalde munduan ibiltzen zara, eta azkeran badauzkate oso denborak hartu eta tal, eta beti etortzen da etxera, eta egiten dugu horla, eta makarroiak nire umeak ere ibiltzen dira, sukaldean, eta batzutan makarroiak, denbora gehiago goten dira, beste batzutan gutxiago, eta bera beti zeda, honek dauzka 7 minutu gehiago, honek dauzka 2 minutu falta zaizkio, eta beti horla dabil, eta behin jarri nizkion makarroi batzuk, ez dakit nik ordu erdi o gehiago jarri nitu nahi, egosita. A ber, asmatzen duen hori esaten dion, ordu bete sobra zaizkio, eta horregaitik. Eta asmatu zure, Baina, bera atrebitzen esten gauza horiek egiten, gustatzen zaizkio nik egitea. Eta horrelako makarroiak eta bera gustatzen zaio saltzea ere, bai, eta... Zezuri salsan ari gustatzen zaizu aizkolaritza, orain jatetxe bat ere bai, gero behin telebistatik deitu zizuten, aizu, etorriko zara konkisera kapitain moduan eta esan zen nuen.
zergatik ez? Hori non grabatzen da, zarautzen grabatzen da, goazen. Zezuk, orduan, oso kerezpari manaiz, konkiserako deia jaso zenuenean, ez zenuen konkis gehiegi ia bat ere jarri. Bat ere, azkenean, konkisa nik uste dut Euskal Herritar gehienok jaten dugula nahi gabe, eta proba batzuk eta ezagutzen ditugu, baina horra joan nintzenean, ia zer jakin gabe. Eta, baina, egia esan esperientzia kristona da, oso gogorra, baina, tokatu zitzen taldea ere gustora, eta esperientzia bezala, egia esan gomendagarria edo zein. Benetan esateuen bezalako gogorra da, nik pare balagun izan ditut, eta oso gaizki pasatu du, Ezin da, esan ze gogorra den. Hori da. Osea, gogorragoa da oraindik. Bai, Hitzekin ezin da, adirazi, hori edo zein emozio bezala, hor bizitzen desuna, eta gero bizitzeko era, azkenan, igual, hemen jartzen izute olako proba bat, eta esatezu, ez hainbeste ez, baina eske egoera hartan, momentu hartan, toki hartan, eta gainera eske hori izan berriz. Ez 2 minutu gutxiago, ez 5 minutu gehiago. Humoreak asko gali dut. Ba, nire ere pipertuko zan. Hori da, han ez da piperrik ere ez da. Piperrak gustatzen zaizkizunak ingainea, Izango zan Iker Garratza. Premio! Saria, karamelua zuretzako, oso ondo! Eta gerora bilakatu zara saioaren, jarraitu duzu gehiago edo? Egia esan, hori iaz izan zen, eta gero, aurreko urtean ere joateko aukera hor eukienun, baina, operazio bat izan nun hernia bat eukienun lumarretan, eta ezin izan nun, baina, gero saioan izan naiz, eta bertan kolaboratzaile bezala, eta egia esan, talde bikaina eta esperientzia ona. Orain zehatz eta mehatz zer daukazu, gorputzean? Orain aldaka daukat, mokorra daukat... Kizkun kaskun? Bai, kizkun kaskun, eta bertan operazio bat, esatu dute ez dela larria, baina nahiko luzea, ez dela mingarria, baina... Denboraz luze. Bai, laizterre operatuko naiz, hemendik 3 bat astera, eta gertatik dute pel luzerako izango dela, hilabete batzuk, badara mate urte bete ia hortxe bueltaka, beste operaziotik berreskuratu gabe, ondo, eta, egia esan, etortzea orain, ITV ondo pasa, eta martza hartzeko, ez? Ze pentsatuko duzu gero ere aizkora berriz ere buru gainera altxatzea, ez da? Bai, eta hankaspira ere bai, eta gora eta bera. Aizkora, izan daiteke, nizerrakit, adinean gora ikusi deune, gehien ikusi deun kiroletako bat. Bai, egia esan nahiko kirol teknikoa da, aerobikoa da, maratoiak eta bezala hemen egiten den erara behintzat nahiko kirol luzeak dira, eta kirol esportzuzko eta kirol luze horietan adinean gora ere ondo eusten zaio, eta nahiko kirtenak ere bagara, eta saiatuko gara hortan berriz ere aritzen. Aitzol, galdera, claro, eske... Mesedez galetu diozu. Bai, hori merda. Mesedez galetu diozu. Gure galdera, ja famatu hain da hemen. Klasikoa. Eta zuri ere, baino berdu izugu. Eta galdera da. Zemoz herri kiroletan. Movida da. Dauzkagula hor berako plazan. Ander eta Carmele Gizasola, herri kirolei ekiteko prest. Zesan dut? Bai, ez da? Bai. Eta etortzen dira hemen gonbidatu, aktoreak, abeslariak eta bestelako orotariko artistak eta denei galetzen diegu. Zer moduz herri kiroletan eta denek esate dute? Gaizki! Ez dakit. Probatu! Galetu jozu atutxari, zer moduz herri kiroletan? Esan du jale. Berriz, galdetengo izut berriz. Aitzola atutxa. Zemoz herri kirolak. Berriketan ere ondo, eta herri kiroletan baita ere, orain... Arria jasatzen zemoz? Pentratoira apuntatu nintzen iaz, eta lehen da biziko urtean, Pentrateko bigarren mailako txapelketatik, lehen mailako kanporaketara pasa nintzen, kanporaketatik finala hundian ere sartu nintzen, eta finalean enuen parte hartu lesioaren. Eskerrak hemen zauden, eta ez zauden Carmele Gizasola eta Ander Elorduikin, ze bestela igual errekorra ego zuen. Beran. Beran ez. Goran beran. Bueno, 37 jasoaldi dira, Bilabonan marka. Carmele Frauzen, Ander Gizasola. Bai, Gizasola, aurrera, neska mutilak, mesedez. Ez dut ulertu oraindik, zergatik emoten noen beste beldur herri kirola, Carmele. Batzuk bilurra dutzie, beste batzuk bapedez, eta Anderroin zeintzu topa goguz. Topa goguz hemen, bi etxeko eta beste Euskaldun berri bat, Euskaldun berriak topatzen duguz, herritanatan. Zadanak herri kiroletarako prest. Hori da, etorri gara aterpera, hemen baskari jendea animoso, bera dabil,
le echamos la casa por el tejado. Baina, zerren mongozu gure hiru partaidearik hau. Ba, aurrera gure hiru partaideak. Esan barra dekogu, danak etorri da zuri eta gorriz, gu bostok izan ezik. Hori da. Ez dugu jakin, urrengo urterako prest etorreko eta ondo jantzile, bidan moduen. Bueno, ensaioan ibili gara. Hori da. Ederto, eske Carmele, zugaz dana ikasten dabe primeran. Ez dakinik gero ikusiko da hori. Zu Ander prest epaielanetarako? Txiribito prest, kronometroa prest. 37 jasoaldi errekorra. Hori da. Ba, oazen probatzen. Esan bargen gure kanpotarra da. Goman, frantsesa. Ba, hartu lekua, mutilek. Eta gu hemen prest. Ni kronometroa. Txiribitue. 3, 2, 1. Ai, ama! Asi. Hortxe! Julen! Asi. Adi. Eta... Lehena! Sentitu harria, besarkatu harria. Bega, gora! Izan harria. Harria, gora! Oso ondo. Bidestone, my friend. Hori da? Bigarrena. Oso ondo, beste da pai? Aztiro, Hortxe. Eta... Oso Iru! Laugarren bat. Venga, ahora ño. Llama. Hortxe eta... Esan errez egiten duzu, ya. Lau. Venga, vale. Juman. Hortxe. Olala, trebian. Zorri zaigu Frantziatik berara. Hola edo hola. Hola. Seigarrena. Otra, suave, ¿vale? Bueno, vale. Ander, ze denpora? Eta minutu bat. Venga. Hola. Venga, Roman. Eta... Perfecto, Roman, listo. Listo, atzera, hartu arnazan. Carmelek badaki. Kirolaria noiz ari den sufritzen. Perfecto, oso. Noizen garaia eta noiz dagoen norbera sobra. Honi esango jo bost eiteko. Bederatzi. Hortan Carmele oso da. Hortan ere bai. Perfecto. Amar. Segi zuko eta bostarri. Amaika. Bukatu arte. Minutu terdi. Venga. Beraino, taskula orain. Amabi. Aurreneko dozena harrapatu dugu. Venga. Amairu. Markaren zifretatik aparte xamarri biliko tegaren, baina ez importa. Amala. Amabo segundu. Marka, rekorra. Amabos. Oso ondo. Aizu, azken 10 segunduak neskamutillo. Azken 10 segunduak. Venga, beste bate. Honek harrapatu dio trukoa eta... Perfecto. Azkena, Azkena. Amazazpi, temporaz kampo, Carmele. Pena, baina oso ondo mutiak. Txaloka. Oso ondo. Bolan bai, berako jaieri hasiera bestei, hasiera emateko, eta zelan ez errikirolakaz. Hori da. Ba, eskerrik asko berana erakutsi dabe, batzuko beto bezatu baina oso ondo, eta zorionak emoteko moduen. Bai. Bihar non? Guan. Bihar non? Bihar oiartzun. Oso ondo. Eskerrik asko neskamutilok, eta ondo hasi berako bestak. Barkatu. Agur esan aurretik, gaur bukaera epic bat eman nahi dut, eta eskatuko diot gure DJ-are. Kantu, erromeiko kantu bat gordetzeko esateiz duteneako play. Eta, bueno, Atutxa, eskerrik asko. Eskerrik asko, zuei, gonbidapenagatik. Beti plazer hutsa da, zuen menotea. Zuekin ere, bai. Aber, noiz ikusi zaitugun plazetan. Bai, nik uste dut, datorren negurako bueltan egon marko garela, eta... neguan eguzki aterako da. Hori esan berrizu. Negua, porque... Bestela, kapetxera jungo gea. Ze badauzka bi eguzki eta izar bat. Marito. Eta ni jargia naiz, hasi gara. Maritonen proposamena asko gustatzen. Eskerrik asko, bikote, eskerrik asko, Atutxa, eskerrik asko zurire bai, Zulen. Eta azken orduko albista daukat, bai, esan, bai, oso. Ba, gaur ere konfirmatzen didatu, ez dakigu, baina bihar ere eguzki aterako dela errameria altu bezaren zarautzen eta dantza bukako dugu.